Gazte Akzion 2011 izen hori jarri diote Etxebarrin asteburu euritsu honetan prestatu duten jaiari. Gazte Akzion gazteentzako jaia dela pentsa dezakegu, baina ikusten duzuen bezala adin guztietako herritarrak bildu dira frontoi honetan. Gazteakton deitzen da, eta Gazteakton sortu zen orain dela 3-4 urte. Egin gendun ideia lehiaketaren bat, eta ideia lehiaketaren horren bidez sortu zen ekintza hau. Gazte Akzion da, Etxebarriko elkartek egiten duten jaialdi bat, esan dezakegu dela. Ekintza antolatzen da, bai Gazteia zerbitzuak, euskara zerbitzuak, eta herriko gazte elkarten artean. Orduen, badaukagu musika elkartea, argazkigintza elkartea, Sahararen elkartea munduaz bai, ez? Elkartu gara, apur bat, guztion informatu berezi bat emoteko, eta elkarten jaialdi bat izan daik, ez? Guk argipean klik argazkigintzako taldekoak gara, eta hemen Gazteakzion jarri dugu adiko fotokolau. Ekarreguna da fotokol bat, da egiten duguna da hemen ipintzen daira, da guk hartzen ditugu peluka eta olakoak ipintzen dituzte eta argazkia atara. Web horri aldera igo, bakarrik hori. Denok ikusteko, denok jeizteko eta bere ordenadoretan izateko. Aurten egin dugu maketa lehiaketaren bat. 3 talde, diren arrez, siglak Roto el Silencio, Txibo, beste bat, eta Erasers. Kontzertua ondo egon da? Bai, egon gara da dantzatzen. Bai, egon zari dantzatzen. Animosa, beraz. Bai. Eta ikusi oso ez marrazkiak eta hor fotokola ere egon badagoela, animatu zari argazkire bat eta ataratzen? Ez, oraindik ez, baina igual gero bai, ez? Bai. Eta hori antzerkia. Eta zelan antzerkia? Ondo. Oso ondo, horrela Etxebarri etortzen da jende gehiago eta horrela. Divertitzen gara. Gero izango dugu hemen antzerki bat, ez? Kale antzerkia. Gero Pintxo Solidario, Asociación de Sahara, ez? Izango dugu, gero ara behatzen baduzue, badagu argazkigintza elkarteak egiten duen beste jarduera bat. Eta apur bat, eta PlayStation lehiaketa egongo da, apur bat denetarik, ez? Eta adiren jaia ere, adi da gazten aldizkaria, Etxebarriko aldizkaria. Eta gero daukagun split kontzertu bat. Etxebarriko udalak prestatu du Gazte Akzion izeneko jaia, eta zuek ere kartel horretan zaudete, zazpiko mutilak. Zer da gaurkoan eskainiko dozuena? Gu betikoa, gure kontua eta gure historia da gure musika egitea, eta hori da beti egiten duguna. Ez dago beste planik. Lehenengo aldia da Etxebarrin kontzertu eskaintzen dozuena edo gehiagotan egon zari? Bai, lehenengo eguna da, hemen Etxebarrin, bai. Plaza hau ez duzu ezagutzen? Ez, orain arte, ezagutu betidanik, baina horrela kontzertu baten eta gure kontzertu baten baten ez, inoz ere. Ustez helburua izan daik igual kultura apur bat sustatzea, ez? Nik uste helburua lehen da bizi dela igual Etxebarriko gazteen adierazpen bat izatea, ez? Hau da, egun baten barnean sartzea, ustez gazteen adierazpena, kasu honetan elkarteek beraien urteko dinamika propioen bizkat elkarteratze bat eta bizkat ikusmolde bat, ezta? Gazteakzionen helburua da Etxebarriko elkarteak erakusketa egitea, arte, fotografia, argazkigintzan, eta kontzertuak, eta pizka bat bidila bat emateko herriari. Aipatu dugu hasieratik ez, Gazte Akzion izeneko jaia dela gaurkoa, zer da gaztea izatea? A ver.